Arratsalde on guztioi. 2016an aukera izan genuen erakusketa hau ezagutzeko. Zabaguneko eraikinean, hemen Bilbon Abandon aipatu dan bezala. Beraren bidez, euskararen historia sartu ahal izan ginen, eta ni neu harrituta gerantu nintzen han ikas zeiteken guztiarekin. Orain, 3 urte geroago, erakusketa horretaz gozatzeko aukera daukagu berriro ere. Eta ere, osagoa da oraingoan honetan, eta hitzak ikusi, entzun, eta usaindu ere egin ahal izango ditugu. Azken batean, zentsumenekin jolas egingo dugu, eta euskerak lurralde batean eta bestean izan duten bilakaeraz atsegin hartuko dugu. Euskalki bakoitzearen aberastasuna ezagutuz, guztia baitaude jasota euskararen herri hiztegiaren atlasean. Euskara ibiltaria, erakusketa honek eta euskararen herri hizkeren atlasak gure hizkuntzaren historia zarrazazten gaituzte. Euskarak bizirik iraun duen lurralde guztietan, historian zehar transmitidu izan den lurralde guztian zer aberastasun lexiko, sintatiko eta morfologiko handia daukan jartzen du agirian. Bilbo da lurralde horietako bat. Bilbon, euskaren eta euskal kulturaren ezagutza eta erabilera sustatzearen alde gaude. Horregaitik da, garrantzitsua gure sustraiak ezagutzea. Erakusketa hau eta euskaren herri hizkearen atlasa euskaltzen dira lan goresgarriak dira. Euskaltzaindiak lan handia egin du euskara izan dezagun, gure hizkuntzaren bilakaeraren bidez gure historia hobeto ezagutzeko, eta gure eskerrik onena merezi du horregaitik. Herritar guztiak animatzen ditut, bilbotar guztiak, Euskal Museora hurbil daitezen eta euskararen esperientzia zentzumenezko honetaz goza dezaten. Datozela eta goza dezatela gure hizkuntzaren bilakaeraz, ahozko euskararen aldeara batzuez eta bestez euskaltzaindiak lortu dituen grabazioez. Azken batean ezagutu eta goza dezatela gure historia, azkenean gure nortasuna. Eskerrik asko.